eta egun hori goraka joaten da. Goran lurruntantak bildu egiten dira, eta ostean hodeiak sortzen dira. Berriro ostean kondentsatu egiten da, eta ondoren euria egiten du. Euria lurrazpira joaten da batzuetan. Beste ur kopuru bat mendiak xurgatu eta hortikan ibaietara jaisten da. Ibaietatik itsasora joaten da ur hori, eta han berriro ere uraren ziklo naturala hasten da. Lurrundu, kondentsatu, solidotu eta urtu.